Partikula askiaren kasua aztertuko dugu, baina orain koordinatu esferikoetan egingo dugu. Oda, partikula askiak duen energia potentziala nuloa da. Beraz, da eredu isotropoaren kasu trivialena. Nolabide guztietan berdina dugu eta nola ez. Dugu eremu zentralaren kasu trivial bat eta zer esanik ez koordinatu esferikoetan aztertu egin dezakegu. Aldagai banangarrien metodoak koordinatu kartesiarretan jadanik aztertu genuen eta Hamilton darra eta momentu linealaren eragile guztiak trukakorrak dira eta hauen aldi bereko autofuntzioak aurkitu genituen. Eta hauek ezagutzen ditugu. Eber IKR genituen. Orain beste ikuspuntu batetik aztertuko dugu. Oraintxe esaten ari garen bezala, daukagu energia potentziala nuloa denez, trivialki kasunetan Hamilton darra, L karratu eta LZ trukakorrak ditugu eta baita aurkitu dezakegu hauen aldi bereko autofuntzioak. Kasunetan hauek ez dira izango. Beste batzuk izango dira. Eta hauek daukaten adierazpen orokorra, hidrogeno atomoan genuen bezala, badaukagu zati ekarpen radialarekin lotuta dagoena, eta hausi izango gu N eta L zenbaki kuantikoaren funtzioan. Gauza bat, hau ez da hidrogeno atomoan atera genuen funtzio berdina, diferente izango da, ze honek beteko duen ekuazioa diferente izango dalako. Hori alde batetik eta gero bestaldetik L karratu eta LZ-aren aldibereko autofuntzioen ekarpena eta hauek ditugu harmoniko esferikoak. Zuzenean, Hamilton darren eragilean ordezkatzen badugu, hementxe daukagun uin funtzio hause, atera dezakegu zein den zati erradialak bete behar duen ekuazioa. Eta hau da, ekuazio hause kanatu genuen hidrogeno atomaren kasuan, baina kasu honetan egin behar duguna da V0 egin. Eta ekuazio berdina daukagu. Minus H barra karratu, zati bi M, bat zati R, R-ekiko bigarren derivatua, R NL, gehi H barra karratu, L gehi bat, hauek dira L karratuaren autobalioak, zati bi M R karratu, NL, berdin autobalioa, hau da, R funtzioak bete behar duen ekuazioa. Ikusten zuenez, koordinatu kartesiarretan ganatu genuenekin konparatzen badugu asko zer zailagoa da. Eta zailagoa dugu energiaren ekarpen ortorradialarekin, larengatik, bai? Beraz, printzipioz ez da abantaila handia. Bakarrik berdina edo erraza geratzen zaigu L berdin 0-ren kasurako, bai? L berdin 0 kasu aztertzen badugu, kasu horretan, bai, geratzen zaigun ekuazioa, errazagoa dugu. Kasu horretan daukagun ekuazioa da, minus H barra karratu, zati bi M, bat zati R, N, L0 egiten ari garenez, hemen jarriko dugu, L-en ordez 0 jarriko dugu, ekarpen hau ez daukagu, hau 0 dugu, da berdin, R, N, L0. Ikusten zuenez, basati R hause bestaldera pasatzen badugu, biderkatzen, bider R hementxe, bietan agertzen da R bider R funtzioa. Eta honi, hidrogeno atomon egin genuen bezala, UN0 bezala deituko dugu. Orduan, hori egiten badugu, berdinketa hause egiten badugu, orduan, atera dezakegu zein den U funtzio horrek betetzen duen ekuazioa. U funtzio horrek betetzen duen ekuazioa hause da. UN0 berdin UN0. Ekuazio hause oso erraza dugu, bigarren ordeneko ekuazio diferentziala, koefiziente konstante duna, beraz besteetan dimentsio bakarreko potentzialekin egiten genuen bezala, hortxe ere, hemen ere, bi
ME zati H barra karratu K karratu bezala izendatu dezakegu, zeren eta energia, partikulaskiaren kasuan energia positiboa dugulako, hori da egin dezakegu. Orduan, kasu honetan, ekuazio diferentzial honen funtzioak, betetzen duten funtzioak dira, eber IKR eta eber minus IKR-ren kombinazio lineala, edo bestera batean sinu KR eta kosinu KR-ren kombinazio lineala izango ditugunin, nahiago du kasu honetan sinu KR eta kosinu KR-ren kombinazio lineala bezala jartzea. Zergatik? Ze hau kontxiatzen badugu zein den honek, zein den uren definizioa, UN0 ez da uin funtzioa. UN0 uin funtzioarekin dago era honetan dago erlazionatuta. Eta R uin funtzioa ezin du infinitorantz joan. Beraz, derrigorrez, hau UN0 R0an bete behar duen mugabaldintza, UN0 R0an bete behar duen mugabaldintza da R0 izan behar duela. Eta hau 0rekin ordezkatzen badugu, hau 0 dijoa, beraz, B da 0 duguna. Horregatik ikusten duzu nola mugabaldintza, sinu eta kosinuarekin, adieraziz, ze erraza geratu zaigun honen adierazpena. Beraz, kasu honetan geratzen zaigun, UN0ren adierazpena da, konstante bat, sinu KR. Beraz, kasu honetan geratzen zaigun uin funtzioaren adierazpena non L0 badugu, eta zer esanik ez, L0 badugu, orduan M0 izan behar dugu ere. Ze, derrigorrez, L izan behar dugu handiagoa berdin, M-ren balio absolutua, eta honek ez dauka zerikusia energia potentzialekin. Hori da, harmoniko esferikoen ezaugarria L karratu eta LZ-arekin lotutako erlazioa. Kasu honetan, daukagun adierazpena dugu konstante bat, sinu KR zati R. Ze, hau dalako, emetik R funtzioa, uin funtzioa emetik askatzen badugu, dugu U zati R. Beraz, ikusi dugu zein den, daukagun uin funtzioa hori bai L berdin 0 denean, eta hori nahiko erraza izan da. Beste edozein L kasurako, orduan, gauza ez da horren erraza izango. Horretarako ze egin behar dugu? Horretarako egin behar duguna da, hementxe goian daukagun ekuazio diferentzial hau da ebatzi behar duguna. Baina hori asko ere zailagoa da. Orduan, horretarako egingo duguna behintzat, aipatuko ditugu zeintzuk diren, jarraitu beharreko lerroak ekuazio diferentzial hori ebasteko. Lehenengo eta behin beste aldagai bat definituko dugu. Bestean egin dugun bezala, K konstante hori definituko dugu, energiarekin lotuta dagoena, eta hori izango dugu R BME zati H bar. Eta gero bestaletik ere definituko dugu rho aldagaia R-ekin lotuta dagoena K bide R. Orduan, aldagai berri honekin ekuazio diferentzia honek duen adierazpena ondorengoa da. Eta hauxe da orain jarriko dudan. Lehenengo egiten duguna da aldagai aldaketa simple hori, eta orduan geratzen zaigun ekuazioa ondorengoa da. Rhoren funtzioan dugu rho karratu R K L. Jarriko dut K ze Hamilton-darrean dagoen zenbaki kuantikoa energiarekin lotuta dagoena K definitutako K konstante hori dugulako. Orduan, funtzio hauze, K horrekin egongo da lotuta. Rhorekiko bigarren deribatua, gehi bi rho, bider rho KL. KL dira biek berriro, R funtzioaren zenbaki kuantikoak dira. Gehi rho karratu minus L, L-ken bat, bider rho KL, RKL berdin 0. Hau da daukagun ekuazio.
Ekuazio hauze fizikan oso ezaguna da. Ekuazio hauze dugu Besselen ekuazioa. Eta Besselen ekuazioari dagokion emaitzak dira Besselen funtzio esferikoak. Guk egingo duguna izango da zuzenean, ez dugu garatuko nola ateratzen diren Besselen funtzioak ekuazio honetatik, azken finean egin behar dana da serien metodoa da aplikatu behar duguna, baina zuzenean egingo duguna izango da, zuzenean hartuko dugu zeintzuk diren funtzio honi dagozkien emaitzak. Eta funtzioak holakoak dira. RKL, esan dugunez, dira Besselen funtzioak. Bi Besselen funtzio esferikoak ditugu. J letarekin izendatzen direnak, eta bestaldetik nu letarekin izendatzen direnak. Hauek lehenengoak dira, normalean deitzen dira, Besselen funtzio esferikoak, Besselen funtzio esferikoak, eta besteak dira Neumannen funtzio esferikoak ditu. Izatez, bi funtzioek badaukate bere adierazpen itxia eta bakoitzena ondorengoa da. Pentsa jarriko dugu. Lehenengo Besselen funtzio esferikoak ondorengoak dira. Minus rho RL bat zati rho rorekiko derivatua hau L aldiz aplikatu behar da eta aplikatzen dugu L aldiz sinu rho zati rhoren gainean. Hauek dira Besselen funtzioak eta bestaldetik Besselen funtzio esferikoak. Eta bestaldetik Neumannen funtzio esferikoak ondorengoak dira osantzekoak minus rho RL bat zati rho diferentzial rho aplikatu L aldiz, baina orain kosinu rho zati rhoren gainean. Orduan, lehenengoen adierazpenak ikusten baditugu zeintzuk diren, L berdin 0-rako aplikatzen badugu, orduan 0 ordeneko Besselen funtzioa ondorengoa dugu, sinu rho zati rho. Urrengoa dugu sinu rho zati rho karratu. Oso erraz ateratzen dugu hemetik, bakarrik egin behar duguna da, L berdin 0-rako aplikatu, L berdin baterako aplikatu, eta horrela guztiak atera ditzak, kosinu rho zati rho. Eta Neumannnenak ondorengoak dira. 0 ordenekoa da kosinu rho zati rho, eta lehenengo ordenekoa, behintzat lehenengoak ikusteko nolakoak diren behintzat, kosinu rho zati rho karratu, minus sinu rho zati rho. Ikusten baduzue, lehenengo 0 ordenekoak, 0koetan oinarritzen edo aztertzen badugu, badago ezberdintasun importante bat. Hau rho 0 denean, hau doa batera dijoa. Aldiz, rho 0 denean, hau infinitora dijoa. Zer esan nahi du horrek? Gure kasu honetan, gure win funtzioa finitua izan behar dala kontsideratzen badugu tarte osoan eta jatorrian ere, zer esan nahi du honek? B derrigorrez 0 izan behar duela. Eta bakarrik geratzen zaizkun fisikoki esanguragarriak diren funtzioak Besselen funtzio esferikoak ditugu. Orduan, zer esan nahi du honek? Honekin esan nahi dugu, honekin amaituko genuken, eta geratzen zaizkigun win funtzioen adierazpenak, non win funtzioek izango dituen zenbaki kuantikoak dira alde batetik K, Hamilton-darrekin lotuta dagoena, L, L karratuarekin lotutako zenbaki kuantikoa, eta M, LZ-arekin lotutakoa, dugu
JL ordeneko, L zenbaki kuantikoa duguna, eta Besselen funtzio esferikoa K bider R, hause, rho genuelako, K bider R-en ebaluatuta, bider harmoniko esferikoak. Eta hauetxek dira, ditugun partikula askeari dagozkien uin funtzioak, autofuntzioak, non aldi berean eskatzen diogun L-karratu eta LZ-aren autofuntzioak izatea. Zer esanik ez? Lehen genituen uin lauak adieraz ditzakegu oinarri honetan. Non kasu honetan K berdina izan da, L-ren kombinazio linealak diferenteak kontxiatu beharko ditugu halako uin lau bat garatzeko. Eta horrek badauka adierazpen bat. Izatez, hau errazago pixka bat egiteko, badin eta K zehazten badugu, gu beti aukeratu dezakegu Z ardatza K-ren paraleloa dana. Orduan aukeratzen badugu K-ren Z ardatza. K-ren paraleloa dana, orduan hementxe daukagun adierazpena pixkat errazago geratzen zaigu, berri KR kosinutita bezala geratzen zaigu, eta hause garatzen badugu oinarri honetan, honek duen adierazpena ondorengoa dugu. Lau pi, batukaria L-erekiko, I ber L, bi L gehi bat, zati lau pi, bat zati bi, KR, I, L, 0. M0 dugu, ze firekiko menpekotasunik ez dugulako kasu honetan. Beraz, kasu honetan ze egin dugu, partikula askea garatu dugu, baina eskatu diogu L-karratu eta LZ-aren autofuntzioak izatea ere. Eta hau da lortu duguna. Hau, egitea eta uin lauetan garatzea baliokideak dira. Bi hauek, bai uin lauak eta hauek, naiz eta buena adierazpena zailago izan, biak dira Hamilton-Darren partikulaskiaren Hamilton-Darren autofuntzioak deskribatzeko era bat. Baina, klaro, hortxe daukagun itzeleskoen dakapena dala eta askatasuna handia daukagu, eta uin lauak izango ditugu, eskatzen badiogu baita, P-ren autofuntzioak izatea, ze Hamilton-Darra eta P momentu lineala trukakorrak direlako, eta holakoak ditugu, eskatzen badiogu Hamilton-Darra eta L-karratu eta LZ-en autofuntzioak izatea. Baina zer esanik ez, bata besteen funtzioan adieraz genezaken, eta hau da, hementxe daukagun, uin laua eta garatutako Besselen funtzioak eta harmoniko esferikoen arteko erlazioa, baldin eta behar badugu.